Kilometro bat oinez ibiltzen, kilometro bat oinez zapatak puskatzen. Maite Franco ipuin kontalariak aurkezten du. Kilometro bat oinez ibiltzen, Urretxuko udala. Kilometro bat oinez Zumarrako udala. Bi udalek babestuta, zapatak puskatzen. Zer aurkeztuko dugu gaur? Ze izango da, ipuin bat, baina aurretik gaia asmatu beharko duzue, eta horretarako asmakizun bat egingo dugu. Adi, berehalakoan asmatuko duzu, bestela ondokoari galdetu. Zu bere gainean, txipitxapa, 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 aurrera. Txipitxapa, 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 atzera. Bera zure azpian, geldirik ordea, baldakizu zer den. Bai? Horixe asmatu duzu, bidea. Kontatuko dugun ipuinaren izenburua beraz, honako xe izango zen, ezta? Inora etzi joan, bidea. Ipuin hau, Jani Rodarik idatzi zuen. Jani Rodari orain dela 100 urte jaio zen idazlea da. Jakina hilda dago, eta italiarra zen idazle honek, ipuin pila bat sortu zituen, oso modu berezian, bideoren batean azalduko dizuet, ze trikimailuak erabiltzen zituen, eta hauxe dugu, hoietako bat, niri pila bat gustatzen zaidana. Orduan beti bezala, badakizue, eskuak aurrean, eta esango dugu, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingainatera. Eta zuloan gorde, Ni kontari, eta zu, entzule. Neska mutilok bazen behin herri txikia, bakarrik 3 bide omen zituen. Bide batek, udaletxera eramaten omen zuen. Besteak, ondoko herrira, eta 3. bideak, elizara. Laugarren bide bat ere bazen, baina laugarren bide horretaz inoretzen konturatzen. Inorketzion inongo kasorik egiten. Baina, herri hartan bazen mutil bat, beti galderak egiten zituena, batez ere aitatxo eta matxori, edo zen gauza galdetzen zien hoietakoa. Ama, zergatik jaio nintzen mutila? Aita, zergatik ari du euria? Ama, eta zergatik galdetzen dut beti zergatik? Beti galdezka, hainbeste galdera egiten zituen, non deitzen zioten, Martin Zipote. Zipote hitzak esan nahi du astuna. Gure herrian esango genioke iguina da astuna den pertsona ere, Hondarribian, ere herrian. Eta gure Martinek egun batean ikusi zuen 4. bidexka bazela, eta inor handik etzela sartzen. Eta bere buruari galdetu zion, nora ote doa bide hori? Bide guztiek lekuren batera eramaten dute. Etxean galdetuko dut. Aitak eta amak dena dakite, beti erantzun egiten dizkiate galderak. Han joan zen lehenengo, aita dengana. Aita, konturatu naiz, hor, badela 4. bide bat. Bai ez, Elizara doana ez, ondoan, badaba bidexka bat. Aita, nora darama bide horrek? 4. bide horrek, nora ote daraman? Ni dakidala, inora ere ez. Inora, baina ezin da, aita, lekuren batera eramango du, horretarako egiten dira bideak. Ez dakit zer esan, galde jozu amari. Han joan zen amaren gana, eta ari galdetu, amatxo, Elizaren ondoan bada bidexka bat, txikia, bide ziorra, agian, nora eramaten du? Bide ziorra? Hor bada bide zior bat? Ez dakit, nien naiz behin ere hortik sartu. Ama, baina lekuren batera eramango du. Ez dakit lastana, galdetu aitari, galdetu diot. Galde jozu osabari, zebari, aitonari, amonari, zaharrenei, berai jakingo dute hainbide zaharra bada, herri guztiari galdetu zion gure Martin Zipotek, eta nora ote darama bidexka horrek, eta nora ote darama, eta nora joaten da, eta nork egin zuen, eta zertarako eraiki zuten? Inork erantzunik ez. Eta gehienek esaten zioten, bide horrek ez du inora eramaten.
Baina Martin Zipote buru gogorra etzen lasai geratu. Ta goiz batez, igande goiza, aita tama lo zeudela, prestatu zuen txorizozko gitartekoa hartu zuen motxila. Ta isili, jipitapa, ireki zuen, etxeko atea, ateratzeko. Eta nabiatu zen. Joango naiz, inora ez doan bidera. Kilometro bat oinez ibiltzen, kilometro bat oinez zapatak puskatzen. Hasieran, bidexka, estua zen, baina gero hasi zen zabaltzen. Kilometro bat oinez ibiltzen, eta gero berriz ere estutzen, kilometro bat oinez zapatak puskatzen. Gero zigizaga, kilometro bat oinez ibiltzen. Gero, malda gora, kilometro bat, aldapa gora, obesan da, kilometro bat oinez, zapata buskatzen, gero malda bera, kilometro bat oinez ibiltzen. Eta, alako batean, Errekara iritsi zenean, Martin Zipote oso nekatuta zegoen. Antxe xeri, irekin motxila, atera zuen txorizozko bokailua. Eta jaten hasi zenean, alako batean, han hurbildu zitzaion, bapatean agertu zen, txakur bat. Eta Martinek pusketa bat eman zion. Eta txakurrak, begionez, eta eskerronez, esan zion, jarraitzeko alegia. Zeharkatu zuten erreka, biderik etzen, baina handik eta hemendik eraman egin zuen. Ta azkenean, biak iritsi ziren sekulako gaztelu eder batera, ederra bezain zaharra, goroldioak hartuta zegoen. Martinek ezin sinestu. Atea jo zuen badazpada ere. Ireki ziren ate txarroiek tokotokotokotokotokoto. Ura sartu, eta bazen erregin bat, potolo xamarra, ederra, jatorra. Eta santzion, kaixo Martin, ezagutzen nau. Etzen nien kasorik egin, eta lare hartu zenuen inora etzeraman bidea. Ondo egina, batzuetan horrelako gauzak egiten ausartu ere egin behar izaten da. Begira, hausedut gaztelua, hartzazu hemendik, nahi duzun guztia. Nahi dudan guztia. Eta Martinek, bat ere pentsatu gabe, han ikusi zuen politena hartu zuen. Hartu zituen jostailuri politenak, hartu zituen libururik ederrenak, hartu zituen txokolaterik goxoenak, eta baita eman zion urrez betetako poltsatxo bat ere, erreginak. Eta hori guztia hartuta, handik, desagertu egin zen, handik aldegin egin zuen, txakurrak lagunduta, errekaraino, errekan elkarria gure esan, eta bakarrik jarraitu zuen. Aurretik egindako guztia, baina alderantziz egin ezta. Lehendabizi malda bera orain, gero malda gora, gero zigizaga, gero estu, gero zabal, gero berriz ere estuxiago, eta herrira iritsi zen, altxor itxura zuen egurrezko kutsa izugarri eder batekin. Eta denek ikusi zutenean, esan zioten, Martin, baina zer da hori? Zer den hau? Altxorra? Non lortu duzu? Non lortu dudan? Bartu dut inora etzi joan bidea, eta antxe, jauregi hartan, bazen emakume bat, erregina, potola bezain ederra, berak eman dit, korrika denak abiatu ziren, inora ez omen zijoan, bide horretan, ezta? Ta zuen ustez, zerbait aurkitu zuten bai ala ez. Ez, beraiek ez zuten ez zer aurkitu. Izan ere, ibiltzen hasi, baina errekara iritsi zirenian, han txoizozko bokata inorketzuen eraman, orduan txakurra ez zitzaien agertu. Eta errekara iritsita esan zuten, bide honek bagenekien, ez darama inora. Neska mutilok izan ere, altxor batzuk, bide berriak lehenengo aldiz egiten dituztenentzako izaten dira. Alegia, nola esan zuek ez pentsatzeko, lehenengoa, ez da irabazte kontua. Alegia,
ausartzen bazarete bizitzan, aintzindariak baldin bazarete, zuek ausartzen bazarete gauza berriak egiten, orain arte inork egin ez dituena, ziur asko trukean jasoko dituzuen altxorroiek, gauza ederrak, eta etekinak ez bakarri diruak, sekulakoak izango dira eta zuek bakarri jasoko dituzue. Eta hau alazan, ala espazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila, zure etxe ondoko bide ez ezagunean. Eta gustatu bazaizu, holaxe egintzazu. Eskerrik asko!